del mar los vieron llegar. Mis hermanos emplumados eran los hombres barbados de la profecía esperada. Bueno, mila esker etorri zareten guztioi. Gaur, urriaren 6an, Aklai, Ahaztuak, Anitzak eta Askapenak, urriaren 12aren ingurumarian egiten dugun irakurketa eta ondorioz, prestatu ditugun jardunaldien berri eman nahi dizuegu. 1936ko uztaileko golpe estatuaren bitartez, eta ondorengo estatu fasistaren ezarpenarekin, ospakizun eta jaiegun guztiak, Espainia berriaren kontzeptu eta ideietan oinarritu ziren. Urriaren 12ak ordea, guztietan, goratuena bilakatuak, izendapen desberdinak izan ditu bere erakusgarri. Pilar Komaberkina, Amerikaren deskurrimendu, errepresioaren ikurden Guardia Zibilaren data esanguratsu, edo Arrazaren eguna, besteak beste. Denak ala denak, Espainiar imperialismoaren eta autoritarismoaren adierazgarri. Duela 519 urte hasitako konkista militar, politiko eta ekonomiko eta kulturalak, abiaiala edo Amerikar kontinentea xautu zuen. Oraindik, deskurrimendu gisako izendapenak ageri arren historiako testu liburutan. 80 milioi jatorrizko herritar erail, hainbat eta hainbat generazio esklabu bihurtu, lurrak baitu eta garaiko baliabide preziatuenak, urre, zilar eta gainerakoak ustiatu zituzten. Inoiz, izan den genozidio etniko eta kulturalik ikaragarriena burutuz. Konkistaren amaiera ez da baina guztiz iritsi. Orain, transnazional Espainiar naiz europearrak dira bertako aberastasunen jabe dirautenak. Erlijio eta erregaren ordez, merkatua da egun zapalkuntza etengabe honetan arauak ezartzen dituena. Herrialde haietan eta gurean benetako independentzia lortzeko zaitasunak jartzeraino. Esandako guztiarekin eta arrazoi aski badagoelakoan urriaren 12a ez dezagun ospatu, jardunaldi hauen bitartez, borrokatu zuten herri eta pertsona guztien memoria errebindikatzen dugu. Baita, ikuspegi internazionalista batetik, borroka guztiaiek bat bera direla aldarrikatu ere. Honegatik, aipaturiko elkarteek jardunaldi hauetan parte hartzera dei egiten dizuegu. 519 urtetako erresistentzia, urriaren 12a, jai frankista eta ospakizun imperialista. Izen honenpean, jardunaldi hauek izango dira urriaren 8an hasita. Goizeko 11 herritan, Bilboko Lagolsan, Txeren eraikeltaren inguruko hitzaldia izango da. Ernesto Che Guevaran bizitza eta bere gaurkotasuna inguruan. Iñaki Gil de San Vicenteren eskutik. Urriaren 12an, goizeko 10etan, infogunea izango da jai fasistaren inguruan. Arratsaldeko 6etan, geldialdi antiimperialista Bilboko Arriaga plazan. Eta arratsaldeko 7etan, ekitaldi kulturala eta kontzertuak. Jaime Alejandro eta Salvador Amor eta Gabriel Ortega, Rojo Kanzionerokoa. Urriaren 13an, bukatzeko, arratsaldeko 7etan Bilboko Lagolsan, Operación Masacre, Kolombia oinarritutako dokumentalaren estreinaldi izango da.